Egunon, da gehor petzaten dut txalogo gehizena neukerongo tozela. Azteko, meseran dibetengo txutilako, ze ikusitxe zelan dungo ize, ama bostez, 7 minututan nintze dau. Bueno, nik ez da hitz, bai, izterrak eta bietzateko taz gogortute otzaren otzaz, azike, aginepe izde dardakadan daukadaz. Bueno, gorko ekitaldiaren izen buru hor daukazue, noiz eta nondin atorren. Danotakigu, da izki mota behaldatu inozte, politxe behukidot, dekoradu gehiagoaz. Idatzizkoa betidanik landu dugu, bai nik, bai zuok eta bai ikastetxe guztizok. Baina gaur batez ere ahoskoa landu behar dugunez, ba, ahoskoari ekingo diogu, edo dutzago. Bueno, nik orain arte egindu zuena gaz aldatu egindu, eta gaur nator apurbet burrukarako prest. Proiektu bakarra barik, nik esan eban, bueno, ba, ikastetxe honetan etapaka edo apurbet orokorren hartun da zer gauza egiten duguz, ez diferente, ez desberdinak, beste pegingo dabe, bai, bueno, nik propaganda gehiago ingo deutzat. Bueno, alde batetik ikastetxe osorako dago proiektu bat, eta ja, 3-4 urteroango dugu zonegaz, irrati bat daukagu. Gero batez ere LH hiruaren zikloak ahozko argazki narratuak izenburua, esan neustan nereak etonek, jo, bestelako izenburua jarri duzu, bueno, izenburuari ezin kasuri, gero ikusiko duzu zer dan, ez da beste munduko gauzarik. Eta beste alde batetik, HH-ek edo aurrezkuntzak ere ba, egiten du bere alegintxoa ahozkotasuna lantzen, eta batez be horretarako iztegia lantzen dute, edo dabe. Bueno, irratia gazaziko naz. Irratia asmatu ez, baina martxan jarri dugunean helburu batzuk euki genduzan argita garbi. Alde batetik, gaurko gaiagaz lotuta, ba ahozkotasuna landu behar zela, gehiago edo behar. Batez ere, hasiera baten ez gehiago, hasien behar zela ahozkotasuna lantzen. Horrez aparte, irratiaren bidez, ikasleen edo umeen ahozkera zuzentzeko bidea egokia izan litzatekela, idazmena ere bai, apure lotuta dago, ikasle gehien helen hau idatziz egiten dute gero aireratuko dana, orduen hor bere elkartuta dozagarri dira biak, baina batez ere helburu orokorrena izan zen jolaserako tresna bat izan behar zela. Landuz, baina jolastu. Nola sortu genduen? Ba, irrati konkretu batekin elkarlanean jarri ginen, eurak emon euskuen baimena, aigunero ordubeteko saioa geuk prestatu eta euren emisioa ebagi eta geuk bermion herritar guztientzako martxan jarri, Gernikeraino ez da heltzen, zoritxarrez ez da heltzen, azeke bermio inguruko bakarrik entzuten dugu, eta gero ba logistika bat behar genuen, antena bat, eta bueno, ba, gela batetan jarri genuen, ba, soinu mai ez erraldoi bat, baina bueno, ez da beste munduko makinaria, baina bueno, beharrezkoena bai bintzen. Eta gero, nola burutu? Bueno, grabazioa burutzen da, eta hori inoztuen moduen, 45 minutuko saio bat prestatzen da. Ikusten duzuen ez, ezin dugu egunero programa desbarina egin, orduin egiten duguna da, bat grabatu eta gero, 5 egunetan berdina aireratu. Astelenan ez duenak entzuten, martitzenan dauka entzuteko aukera, edo guaztenan, edo guenan. Bueno, ikusten duzunez, harineketan, no, eh? Zein da prozesua? Azteko, behatu behar dira albisteak, abestiak, asmakizunak, oda, gero, momentu txu batetan jarriko deutzuet saio zatitxo bat, eta ikusten duzue, bario pintua dela egiten den programazio hori. Lehenengo eta behin, paperean idazten da purtsu bat, gero aireratuko dena, eta gero grabak eta gelara igotzen da, hor ikusten duzu ez laumutiko horiek, ba, bueno, hor grabazin hori egiten, eta ba, esan dutzu da moduen, ia entzuten bada. Kaixo eta arratsalde hon! Ongi etorriak Sagrado Corazón ikastetxeko eskola irratira, umeok egindako irratira. Gure irrati zaioan, hainbat gai entzun ahal izango duzuez. Azteko urte betetxeak, txisteak, gure inguruko albisteri garrantzitsuenak, euskara bermiotarren aberastasuna, alkarrizketak, bertsoak, trikimailua, sukalde errezetak, abestiak, asmakizunak, eta hainbat gauza gehiago ere. Zuan gustokoa izatea espero dugu. Eta beste barik, hasi gaitez
esan ba, azteke urte betetzeak zorion duz. Bueno, ai. Hasta beraz, ikonaz, bueno. Ikusten duzunez, 45 minutuak ez dugu zentzungo. Bai, bueno, gero honek grabaketa guztiak batzen dira eurak ikasleek sortutako blog batetan. Eta hemen daukazue esteka da hori, ba, bueno, non dau gauzan dana batuta. Eta orain, irratia kanpora bota dugu, ahozko argazki narratuak. Sarritan, musika arloan, natura arloan edo ingurune arloan, hainbat lan eskatzen jakez ikaslei. Eta nire zazoian, eta orain dala gutxire arte, ba, lan gehienak izaten ziren, ala, idatzi zu, lehen esatezan moduen liburu bat irakurri, eta laburpena, iruzkin egin, da, idatziz, idatziz. Eta horretara ez dugu ze motibatzen. Orduen, era honetara, ba, bueno, ikasleak, eta ganera zorionez, lehen esan da moduan hemen, gelako partaide guztiak animatzen dira, ze euren burua ikusten edo euren agotzen zutea, ba, bueno, motibatzailea da, orduen, lan monografiko guztiak ere ez, baina batzuk ahoz egiten dira. Lehenengo ondo aztertu behar da gaia, zer landu behar dan, ondo irakurri, irakurten dena menperatu gaia, eta gero ahoz grabatu. Demen ere jarri deutzu edaz lau esteka, aunque nik hemen txuletan, bueno, hau egiten duen arduradunak, pasa ustazan bere esteka guztiak eta folio batetan bez dira sartzen. Hau da, ez dakizen bat, da, bueno, lau bakarrik hartu dodaz, eta ikusiko dozu ez, zein zer diran, gure ustez, holan deituta, argazki hauek edo edonek. Apurtxuete. Hau ez da, hamen dago. Bueno. Txaluk, ez duztazu ezen mongo askani. Horren beste? Bueno, bai txingo dugu. Hemen agertzen da zirkulazio aparatua, eurek ez dira agertzen. Zirkulazio aparatuaren osogaiak. Nola, bai txingo dut. Zirkulazio aparatua hiru elementuz osotuta dago. Bihotza, odol basoak eta odola. Bihotza toraxaren ezkerraldean kokatuta dago, eta bihotza lau barrumez osotuta dago. Goian aurikula izeneko bi barrume daukaz, eta bean ventrikulo izeneko beste bi. Beste txubat. Eh? Iorain non dagoan. Bai. Gehi ausotaz jarriko, behar bada, bai, desbardin bet, ipiniko dut, ja eurak agertzen dira protagonista modura ere. Ez dira irudi baten atzetik eurek ahotsa jarri, eurak agertuko dira. Bueno. Argi ukido gaur berbak itxingo nago gala, bai egin zorren beste hain gitxi. Bueno, holako taldeko bat adibidez hau berau. Honek azu sistema azalduko dabe. Batzuk ikusten duzu ez, aprobete aktoreak ebe bat direla. Artikulazioak, kaixo, ni gaur artikulazioak zer bai. Didan. Eta ostan txin ez dugu amaituko, bale? Asalduko.
eta Agusti hau, edo Agusti hau zelan da, prestatu ondoren, guk ikusi dugu ja lan eginda, baina hau diapositiba hau aprobete atzeratu egin jat, eta orduan da, grabazio grabatu egiten da, baina grabatu aurretik ere zuzenketa pilo bat egiten dira. Alegintzen garana da, eurak errepikapen horren bitartez egite alik eta onena, gero eurek gelan alkarrena ikusten da benez, ba, bueno, ez egoteko euren arteko desbarintasuna guk hobeto egin dugu zupaino, eta orduan alegin egiten da zuzenketa onena egitea. Da, ero amaitzeko, honek ere euren blogean edo blogean sartzen dabez egindako lan guztiak. Eta honen guaz, aurrezkuntzara. Aurrezkuntzan esan dugu zelan da, iztegia lantzen dabela, eta hemen batez ere piktogramak erabiltzen dabez. Unidade bakotxan, 12 hitz berri edo barri ezagutzeko aukera eukiko dabe, da hor behan ikusten duzuen argazki horretan dago ba, mai ganean jarrita dago piktogramak, piktograma beti daude izena eta argazkiarekin, eta ero goian daukazu ez beste 6, hor kasu horretan 5 dira, baina ekintzak adierazten dabez. Gurutzatuta daudena dira ezeskoak, edo negatiban, eta beste atira ba ezkoan. Orduan, lehenengo eta behin ezagutu egiten dira itzen itza zeintzu diran, eta gero lortuko dana da, edo ikasleak lortu nahi izango du, ikasleak, irakaslean lortu nahi izango dagoena da, apurtxoat horrez gain, iztegia aberastutiaz gain, egitura simpleak, ikusten duen dozu hor argazkia mogidu eginda, egitura simpleak, perpausa egitura simple-simple-simpleenak egiten irakatziko jakela. Normalean, adibidez, imagina dezagun, hemen zendagilea dakarrela, ba, zendagilea ez da horraztu. Hor goian ikusten duzuen ez, hemen bate horrazten ari dela negatiban dago, eta orduan, holako zerbait perpausa simpleak edo egitura simpleak egiten irakasten zaie edo jake. Eta beste alde batetik, bi entziklopedikoak ere lantzen dabez. Hogeita bost fitxa inguru unitate bakoitzean lantzen dira, famili desbarrinak hartzen dira unitate horretan, eta lehengoko hiru asteetan landuko dabez banaka, bakoitza fitxa bakoitza, eta hori laugarren astean, unitate horrek antolatuta daukazan jolas piloak egingo dira, bitz edo fitxa horrek erabiliz. Besterik gabe, alegintxoak eta ereiteko hasiak martxan daukaguz, ez ni bakarrik danok, eta bakarrik izaten da, nik sarritan izaten dena. Hasia jartzen bada, behar bada, fruitua emango du. Hasirik ez badago, agur, benur. Eskerrik asko.